Sakatzen. Eta gaur ere badaki garrantzia handikoa dela sakea. Ea orduan aina asmatzen duen dena den. Eraman behar dituena ere ez da edozen. Atera du Eugik, hau askoz luzeagoa, pasa. Azpitik atzera joan zaio Agoiztarrari. Beste bat atera beharko du. Gurutzatua, Eraman Elkorok. Atzera Eugik, ederki gozatuz. Erresateat zaio eskuti. Ea zer gertatzen den peloteoan. Ondo Aitor. Pelota kenduz, ezkerda eskubiz, tantontan. Eutsi Elkoro. Atzera Eugik, boleaz Elkoro. Ongi. Sotamanoz ere ongi Aitor. Tanto gogorra dau. Atzera doa Goiztarra. Ezker Sotamanoz orain Elkoro. Bikain. Tanto oso gorra joatzen ditu. Patxi dominatzen, baina Aitor defensa ikeragarri eta pelota kenduz gainea. Atzera Eugik. Hau esteko bea, baina nola. Sotamanoa. Atzera Eugik, oso atzera. Eraman hori ere Aitorren, bikain. Ezker Sotamanoa. Ez da iritsi. Eran izan dut, bai. Ez da iritsi, 3 eta huts, eta hau tanto ikaragarri izan dut jozen. Tanto oso gorra, ondo jokatutakoa, Patxi Eugik lehen esan detena, erabat ahindudikia, tanto ontan. Denak ia gozatu izki, baina Aitorre defensa ikeragarri eta pelota gaina kenduz, hauko zulonez utzi ez, pelota gehinak 3-4 kuadroti pasaz. Defensa bai botea eta bai airez pelota Sotamanoz da bolea ze bai, oso ondo ondek, eta gaina pelota kenduz, baina atzenen tantoa izan dek Patxi Eugintzat. 3 eta huts dena den, Josean, naiz eta tantoa Eugirentzat izan, hau du Aitor Elkorok nahi duen partidua. Partidu luzea, gogorra, bere esperantza hori duk. Pilotaka da asko izan daitezela, Patxi Eugiren joa, gehien bat, nervioan oinarritutako joa delako, eta nervioa partidu luzeetan bazakiago joan egiten dela. Bai, ne ustetan bai ez irutzatak, Aitor Elkoro ondo prepautago mutileek, eta hemen atzetik atzetik aurretire, bai. Bikain peloteatzea, bi esku bikain izkik, eta partidu klasea ondo jutu zaiola usteik. Patxi Eugi berriz ikusi izan du zenbait partidutan, bikain jokatzen, behai partidu gogorra gustatzen zaizkio, be burukin konfiantza ikia erraidik, baina partidun baten euesten ikusi izan du atzenen pixka gaztau eta nervioi junda. Goatzen hau ni Aitorren kontra jokatu ziren, oain dela 2 urte, 10 tanto arte oso gorra izan nuen, jo jesi nuen, Fernando Arretxen kontra txapeldun atean zan egun hartane bai, bikain jokatu zin, partidu bikain izan nuen, baina atzeneako suerte pixka laundu eta irabazin partidu. Patxi Eugi. Atzera gozatu gabe, pelota txarra Elkororentzat, Eraman hori ere. Eugi. Huts eta txapapera. Era bat menperatuta zuen tantoa Patxi Eugik. Ezkerrez naiz inakua egiteko, naiz pilota goxoan usteko, naiz atzera jotzeko ere. Ona zuen, baina gaizki jo du, txapapera aldegin dio. Eta Aitor Elkororentzat, lehen da biziko tantoa, eta berriz ere, bere pilota, eta bere sakea. Lehen da biziko bitantoak laburrak izan dira, 3. oso gogorra. Eta 4. honek Aitor Elkorori itzuli dio sakea. Eta Xavier, beste protagonista bat ere badu gurekin.
Fernando Tapia hain zuzen ere, tanto abukatutakoan izango dugu aukerari berarekin hitz pare bat egiteko. Ea zer dioen materialaz hautatzaileak. Atera du Aitor El Korok, sake gaiztoa, bikain erantzun dio Eugi. El Korok. Osatuz atzera. Eugiri baztertu egin zaio, gora! 2 eta 3. 2 eta 3 eta esan bezala gurekin dugu Fernando Tapia. Fernando, egunon. Bueno, pilotak, orain arte, azaldu direna bintzat, oso txikunak eta badakit alde horretatik lasai zauduela. Bai, beti gutxi jatea zibaino lehen ozea, baina pelota ikusten jo, oso pelotan etxeko frontoi ontako bintzet, pelota kategori du izela. Eta, hola, zeitzi joen, uste jatea, bi eta jo bela oinartu eta beste biak berrin zamarat pixuan, alde pixka, baina, bueno, herri bateko pelotak. Gerri asko, Fernando. Horrati. Boterriko pilotak eta hemendik begiratuta ere alaxen gaten dutena Josean pelota. Hemen askotan gehiago ikusten hori eta gatxe, baina oain bentsa hasieran bikain juteien adituk eta emanezko juteienak eta jokatzeko behintzat pelota askotan egituta zei gatxera ikusten, pelotak dominatzen da pelotari eta pelota jokatzeko bikainek emateie. Batzekio beti kasta huitea da pelota, aztelenago kantxan, baldosa, lehen gare bateko baldosa alako eta pelota gutxio hiltzealako, baina oain bentsa hasieran bikainek. Iruna eta Josean hemen partidua zagok, Bai, Aitor oain gozatzen, sake hartunen eta Patxi Eugi salduta. Eta Aitor El Koro on bat ikusten nahi gatxik, eta Patxi Eugire bai arte, baina oain ikusten dut Aitorrek ondo daula eta jokatzeko daula. Eta irabazi nahi bali maio, lan asko inbertu daula. Aitor El Koro aurretik ere esaten zuen bera gustora dagoela entrenamentuetan eta gustora ibili dela eta ilusioz beterik eta orain artekoan horixe erakutsi du. Ongi dagoela, Iruna atera du El Korok, eraman Eugi. Oso ondo restatzen ari de Patxi Eugi. Ezkerrez batez ere. Bai. Erristatu indek. Eta txapapera. Irriste egin du pilota jo behar zuen unean. Eta lehen da biziko aldiz, Aitor El Koro aurretik. Errepikapenean ikusiko dugu. Zer gertatu zaion, eskuineko oina joan zaiola uste dut. Orain ikusiko dugu. Atzera El Korok, eta orain begira. Hor, ez dugu. Behar bezala ikusi, oinak ikusten ez zituzkiolako, baina bertatik bertara ikusi dugu guk eta alaxe izan da irriste egin du. El Koro aurretik, erdi-erdiko sakea. Bikain erantzun dio horri ere Eugi. Eutxiago izarrak. Aitor El Koro. Orain zer gertatzen den piloteoan. Sartu egin zaio Aitorri. Atzera Eugik. Ongi El Koro. Atzera begiratu du Eugik. Jo ere araxe atzera. Boleaz bikain Eugetar da. Gora. Gora. Ondo ikusiek, Txapa jundarako zateit pelotoi. Bistagatik esan du, Bistagatik, bai. Gora joan zaio Aitor El Korori, bai. Bere jokua hori da, ez du Eugiren golpe klase hori ez da Aitorrena. Eugik normalean ez du hainbeste arrotzen. Aitor El Koro berriz goiko losa horien bila ibiltzen da beti, eta arrisku horixe du. Gora joateko arriskua. Eta gora doana orain arte Elgetakoaren aldeko dirua da. Esan dizugu nola zeuden gauzak hasieran. Orain berriz 1.800 ari dira. Eta baita 600.000 ere, baina badirudi Aitor El Koro erakusten ari den jokoarekin jendeak pixkat konfiantza gehiago duela orain berarengan. Eta ikusita, Josean, normala ere badut. Errespetoa sartzen ari dela.
errespetoa sartzen nahi dela esan nahi du, ondo. Eta alaxe, bai, ondo jogatzen, jo pelotak jogatzen usteuna dituk, aspaldin pelotak egitxu ikusten nahi etxik, pelotan buruz-buru iteko jokatzen ustezkuenak askotan, eta gaur nik uste oain arte ikusitako kinbeintzat, tanto gor asko ikusiko dula. Eta lehen ipatu bezala ikaragarrizko jende pilua bildu da gaur astelena pilotalekuan, eta horrelakoetan izaten dira horrela beste detalle txiki batzuek ere, eta horien artean jakina pankartena, badira hor goian bi handiazkoak Elkororen aldekoak, eta beste bat txikixiagoa Patxiren aldekoa, baina politiazkoa. Aupa Patxi, Agoitz zurekin dio. Hirurak ere errebotean daudenak. Orain arte 78 pilotakada izan dira. Patxi Eugi behin besterik ez da sartu airez. Elkorok 7 pilota jo ditu. Hoiek txapa gainera heldu direnak eta barruan izan direnak alegia. Atera du Eugi, sake laburra oso, eta hau ere erori egin zaio Aitor Elkorori. Horien matea jute alako ditu, pelotoik, erdiko pelotoik. Hor gerri sartu. Eta eutx txibearreko pelotak izaten ditu, baina Binakako partiduetan ia sekula galtzen ez dituenak. Oso gutxitan galtzen ditu pelota klase, baina buruz bakit jute ez kentzea. Kentzea eta pelota biru kuadrotik ateatzea. 5 eta 4 berriz ere aurre hartu dio Eugik Elkorori. Hau sake gaiztoagoa da, eta hau ere tanto. Ezker horman sartu baino lehen joa izan du Aitorrek, baina ez da iritsi. 6 eta 4 eta dagoeneko 3 tanto sakez egin dizkio. Eta jakingo aldugu ze iritzi duen Oskar Lazak partiduari buruz. Gurekin dugu, Oskar, kaixo egunon. Egunon. Bueno, ze tankera, ze itxura ematen diok partiduari. Bueno, nik uste ari dela jolazten partida oso gorra, sakekin bakoitza ari da eiken mina, eta bueno, nik uste dut hori zen jaten, sake eta bakoitza betantu behiten. Eskerrik asko. Zergatik. Beste batete atera du Eugik, Goñiren aurka baino asko gutxiago asmatzen ari da, naiz eta 3 tanto sakez egin. Elkoro. Atzera Agoiztarrak ederki, Agoiztarrak ez, Elgetarrak ederki gozatuta. Eta Agoiztarrak erantzun. Eugi atzeraka, eraman. Elkoro. Tantoa menperatu du Aitorrek. Atzera ederki gozatu, eta tanto. 5 eta 6. Eta peloteon, oaingo tantore bikain handek Aitor, dominatzea pasanen aurretu bikain gozatzen ari dek. Eta eskuinez batez ere, Josean, beste zenbait egun eta baino hobeto. Bai, asko gozatzen ari dek. Eta Patxi hori ikusten zio, beha hemen atzea jotzean, beti pasa izan duzaiona, hemen atzetik frontisik ez du lartzen, eta ez diola kentzen, horra aurreko kuadro bat, frontis ezin hartu zebile hemen atzetik bintzat. Eta 6. Patxi oraindik ere aurretik, baina Aitorrek berriz ere partida berdintzeko aukera izango du. Aitor. Sake luzea da, baina pasarik ez. Eraman Eugik, ez da iritsi. Ezker horma jo eta indarra galdu du gainera. Patxiren erresto horrek. Eta txapapean hilda. Seina. Xavier. Eta beste protagonista handi bat dugu gurekin hain zuzen ere Gallastegi, pentsa, hemen Eibarren eta Gallastegi. Guardion. Hola, egunon. Gustora ez da partidu ikusten. Partidu politxari erdu jogatzen, da ni pentsa eta gaur ekarra itxura pelota egitea, aspaldizan ikusi utxuri pelota egitea horrela. Da ni nahi dut, onena
ikusten da, nipenzat, ergetakua dominatzen diar duela partidua, da pelota goguna dakazelako. Eskerrik asko. Aber, ibazten daben ergetakua. Erkatzen daben kampeonatu ona, ikustu gara, darrotako. Ergi, eskerrik asko, ondo altzea, ondo biztela. Bastante ondo, ba. Eta badaka duzta, Levante. Politxa eta... Eskerrik asko. Gustora dago Miguel Gallastegi. Baina etxe aldera egin du normala moduan. Elgetarraren alde Gallastegi. Eta hemen beste tanto gogor bat. Eugi. Bete-beteko pelotegoa orain ere, baztertu egin zaio Aitorri. Oso horra tanto hau, Txokoan Ñaku Eugi, garrapatu Aitorrek. Eta... Oi? Ez. Ez zuen asko falta alere. Oso pilota zalea zen, nik pentsatu die, buruz gain pasatu zitzaiola ere. Bai, oso pelota zailen ikustenin ingizan degena, buruz gain pasako zala, baina esku esartu eta ematezin pelotoi hona okun berzula txapa gainea. Tanto oso gorra izan dek, atzenen deja botazio Patxi Eugik. Lehen da bizikoa. Lehen da bizikoa, aukera latza izan dizki lehen aurretik. Baina tanto oso gorra ziaken, eta alare Aitor itxilik, ondo botatako deja izan dek. Baina hor ezin, buru gain pasa, pelota pasatan gero esku botazio, golpea botazio, baina ezin iritsi. Eta Patxiren sotamano gure polita izan dut, zen? Bai, oso aurren zeukean, eta gozatu indik, sotamanoz hola golpe emateko ere gozatu indarzeteik. Eta Aitor oso aurren dejan horren bile etorritan nola zeon, ia buru gainetik pasazio. Eta txapeldun batetik bestera joko aldu labur bada ere Gallastegiren ondoan, zein eta Atano amargarrena, Eixo, egunon. Entzun duzu, hemen Gallastegik zer zioen, iritsi bireko altzea, lanak emango aldizkio Aitorre Patxiri, edo jendeak dion bezala hain favorito da Patxi gaurko. Neuk ikustetan bezala partiu politiko batzen nahi dira, da gaur alkarregin burruge buskete merko ez, ati pelotak, aspaldizien eta joe pelota egon lehenak. Da pentsatzen, hauaino gehiago ez luela sekule behar, zeatien, okazio izango da, dejara itxego, atzea gotzego, da ematean nina erki jutea, da ni bitzatzen partiu politiko ikusi gugula. Gaitzen da, eskerrik asko. Ale. Eta Josean, bi txapeldun handi horiek biek ere gauza bera azpimarratu diate. Alegia, pilotak aspaldian ikusi dituzten politenak direla. Bai, lehen esan dit, osaten ari duatxik, aspaldiko partidutan pelota gehitzu zaibilela. Eibarren askotan pelota klase hau baino gehiago ikusten ohituta gaela. Baina eman dago jutegin pelota dituk eta jokatzen duzteunak, denboa amateunak. Eta oain arte behintzat ikusten nahi, partiu gorra ikusten nahi gatxik eta pelotak ez ikusi bazutea, jokatzen duzteuelako. Eugiren sakea, berriz ere aurretik da, tanto bat ez dago iztarra, 7 eta 6. Gurutzatutako sakea, gaiztoa, ongi irten zaio Aitorri eta pikain erantzun dio. Atzera Eugi. Moz geratu zaio. Aitorri ere bai. Elkoro. Azkenean eskuinez jarri da, ez du gozatu. Eugik bai. Ongi Aitor Elkoro, sotamano. Tantoa menperatzera pasatu da Eugi. Ederki gozatu du hau ere. Aitor oso ondo, pelota kentzen, ematen, pelotean oso ondo zebilek. Atzera begiratu du Eugik. Boleaz eraman Aitorrek, doidoi heldu da. Berriz ere atzera Eugik. Hau, hori ez. 8 eta 6, hau ere oso tanto gogorra izan da. Eta ongi jokatutakoa, bai batak eta bai besteak. Doktore jokatutakoa. Eta Aitor Elkoro ezkerrez, espero genuen, baina eskuinez beti gehiago kostatzen zaio pilota mugitzea eta postura bera ere lotuxiagoa du eskuinez ezkerrez baino, eta gaur bi besoekin doktore jotzen ari da. Ba, eta lehen esaten genduna pixka pelota klase hau ondo jute zaio denboa amatezie, jartzeko denboa. Eta bi esku bikain nola dituen peloteatzeko asko ze erresa denboa amateiola, jarri itxe pelotara. Eta
pelota kentzen ari zaio gaina, aurren kuadrotan oso gutxi uzten, ezker eskubi goiko txapa ondon hartzen, eta aurren berriz aurren harrapatzen honen gozatzen eta ematen ari dek. Begira ze itxura polita duen gaur Eibarko astelena pilotalekuak. Da Patxi Eugi beti bezala behar gustatzen zaio, konfiantza ikeragarri, be burukin, be preparaziokin, be burukin, eta urduan lehen urten egoixe pasaditzaioan, Aitorren kontrapartio oso gorra intzien, atzebe irabazin, baina pixkat beterrenoa juten dek, lan haitea eta peloteatzea eta beterrenoa. Nik etzekit, zetatik akariko zuen baino aldimen, dejada bat, lehi dutza eta behintzat beterren honen beste lukela sartu behar. Eugi. Eutsi el Toro. Atzera Eugi, ezkerrez ere bikain. Gozatu Patxik, Aitorrek bai, baztertu gainera, Eugik eraman ezin, 7 eta 8. Ezker horman sartu zaio Patxi Eugiri, baina Aitor tantoa menperatzera, aurrez Patxik berak gozatu ez duelako pasatu da. Ezkerrez, aurre xamarrean hartu du pilota Patxi Eugik, ez du gozatu, eta gero hori ederki aprobetxatu du Aitorrek. Berriz ere aukian eseri da Aitor el Toro. Eta irudietan dugu azken pilota hori begira. Bederatzitik hurbil, aztertu egin zaio Eugiri, ez du behar bezala jo. Eta Aitorrentzat partida berdintzeko beste aukera bat. Botelleroak hortxe daude euren aukietan. Arantzeta el Tororena, Ezkurra Eugirena, hoi bezala. Eta hau ere sufritzen, gainera Ezkurrak esan digu partida hasi aurretik. Aukien ere, zenbat eta zaharrago orduan eta gehiago sufritzen dela. Atera du Aitor el Korok, sake luzea da. Bikain erantzun dio Eugi. Bikain ari garrestatzen, Ez du gozatu, ez du arrotu. Sartu egin zaio Aitorri. Eutsi el Toro, beti ere gehiago arrotuz. El Toro. Oraingoan ongi arrotu du Eugik. Berriz ere sartu egin zaio El Torori. Goleaz Aitor, eman dio. Orain atzeraka doa. Hori ere jaso. Atzera begiratu du Eugik. Atzera jo. Eta hauez. 9 eta 7 eta tanto gogor asko Josean. Eta hau benetan gogorra izan dut, Patxi Eugik benetan eman zio tanto hontan. Sake errestoti hasita, bikain gozatu di pelota, baina Aitorrek etxeo guztekotan. Pelota defensan bikain aidek eta gozatzen bi eskutin, bai ezker eskubi. Eta Josean, 9 eta 7, oraindik erdilanik ez, eta 154 pilotaka da, lanean ari direla esan nahi dikorrek. Asko gaina, lanen asko eta horrek esan nahi dit, tanto gogor asko jokatzen nahi dela eta pelotaka asko ematen nahi dela. Aurten, bi txapelketetan, batean eta bestean, partidu asko izan ditu, orotara, pilotaka da horietara iritsi ez direnak. Mordoska. Bai, aurten atea ditu partidu azkarrak, gainera normalen favorito izan dienak irabazin die, eta partidu azkarrak izan ditu eta pelota kada gutxik igo. 154 pilotaka da, hortxe duzu edatua, airez bi eraman ditu Eugik, 10 El Toro. Eta astean zehar izan da hemen komentarioa, zer moduz ote zegoen Patxiren esku hori, baina ez dut uste zalantzari dagoenik. Orain arteko ameintzat, ez du ematen erasan dionik. Atera du Eugik.
Hau sakea, baina Aitorrek ezker bikain horrekin bikain errestatu du. Atzera Eugi. Eutsi El Coro. Ondo gainea, kenduz. Oaine bikain kenduik, pelota. Ongi Aitor El Coro. Menperatzera pasatu da. Atzera. Ezin arrotu Eugi. El Coro. Atzera. Bete-beteko tanto hau ere. Bete-betekoa. Eugi. Ez du arrotu baina eman dio. Oso horra tantoa. Eugi. Zabaletik. Ederki atzeratu du, ederki gozatu du eta tanto. Azkeneko eskuinka dau, bikaina izan du Josean. Bai, aurreti pelota bat frontiz ziek hartu, baina ala azkar fundituk eta pelota hau behintzat, zien bategia nekeak ia ikuste ben, mila hundi indatzela, baina bikain gozatu egin eta Aitorrek bolea zenbatea fundeik gile bizi, utxututa eman ziokia, eta goiti bera aldentziok, ez tek iritsi pelota hori. Eta gaur berriz ere garbi geratzen ari dugu Josean, Aitorre irabazteko lan egin beharra dagoela. Bai, garantiko pelotaria dek, restatu ikuste, virusak galdu izkik, baina askotaren batea fundalako, baina gaiantzeko kendu hildizkik, baina ez, hola bi kuadro utzi eta irun, lauk bost kuadroa kendu izkik, eta pelote hori ikusten dek, hemen atzeti bi eskuki nola kentzen duen, jartzen duen, eta behan kontra frontisetik urrutin berrezo pelotan, eta aurren harrapatzen honen behintzat berriz ematen nahi dek, eta gozatzen. Gaur erakusten nahi dek, pelota jaundi badala, eta berea beti emateula, eta beha irabazteko jokatu inberda daula. Atseden, merezitako atseden hartu dute bi pilotariek ere, Eugi kantxara eta bere atzetik El Coro. 10-7, 3 tantoren aldea markagailuan, baina jokoan bete-betean da partidua. Eugiren sakea. Hau sakea da. Eskuina sartu alizan du El Corok eta ongi eraman du Atzera Eugik. Hau kanpora. Bai. Ez du gozatu Aitorrek. Zabalera alde dio, aurreko orman barruan izan da, baina unpa kanpoan. 11-7 erdilanetan, 4 tantoz aurretik Agoiztarra. Eta alako batean hor ari ziren Arantzeta eta Martin Eskurra, bi botileroak, bi laguntzaileak, eta batak besteari ze partidu gogorra ez da, eta besteak bain motel, hauxe partidu gogorra. Beraie jokatzen ari balio ez gala. Eta koldo dirua gero eta nabarmenago. Dirua markagailua bezala doa, orain berriro ere Patxi Eugiren alde jarri da nabarmenago, baina bada, konfiantzarik oraindik Aitor El Cororekin ere, batipat partidua doan bezala ikusteko izango delako hemendik aurrera ze gertatzen da. 1500 azpitik. Ongi Eugi oraingoan bai, arrotu du. El Coro, Atzera, zazpitik zazpira. Bika hildik, tantontan. Tantontan bakarrik ez, baina tantontan bi ikeragarri gozatzen. Atzera El Coro. Ongi Eugi ezkerrez. Ezkerrez ere zazpitik 6 erdira jo du. Dejada
Aitorrek, Ormabiak, Patxi Eugik, doktorea izan da benetan. Bai, dejada eharra izan dek, baina Patxi Eugik ikusi inberrik olako tanto joa eta nola iritsian pelotoren atak, baina bukatu, bipaetakin. Ne ustetan dejada oso ona izan dek. Baina kontu negu jardik Patxi Eugin eguain ikusiko jo, Patxi Eugin hankake ikustaldegia dejada ezin hobea izan dek, Eta Ormabikoa oraindik ere hobea, zoragarria. Eta holako tanto jogauta geho, ez te berdine freskon iritsi, holako tanto gorra eta holako partu gorra jogatzen nahi dutako iristea. Seguro esko beste pilotaririk ez dago, hori egiteko gaidenik, baina Patxik zangoa galakosiak ditu, harinak, ikeragarri harinak, eta gainera, orain sekula baino harinago dauzkala ematen du, lehengoan entrenamentuan ere alaxe esan zuen Patxik, nola funtzionatzen duten orain nire zangoek eta gaur ere oraingo honetan ere ikusi da. Azken lautantoak Eugik egin ditu, 8 eta 7, 7 eta 8 hurbildu da Aitor, baina orain 12 eta 7. Dena den ikusi duzue, aulkian zegoela egin dituen keinu horietan, ez zuen ematen Agoiztarra oso gustora zegoenik. Sekula egoten aldaba. Ez da konforma errez horietakoa. Nerviosoaek. 33 minutura doa partida. 12 jokoaren iraupen. Atera du Eugik. 106 kilometro orduko. Eugiren sakeak, eraman Elkorok. Atzera Eugik. Kontisikatuare. Eugi. Ñakua, zabalean, harrapatu Elkorok. Eraman Eugi. Aitor. Ederki gozatu du. Eraman Eugi. Atzera berriz ere Elkorok. Ezkerra irez Eugik. Gora. Goiko txapara joan zaio. 8 eta 12. Ez ditu dejada asko egin Eugik. Eta egin dituen biak harrapatu egin dizkio Aitor Elkorok. Aurrekoan urrengo pilotakadarekin tanto egin du, baina oraingoan aurkariarentzat izan da Elkororentzat. Bai, gaina ikara dezente egin ikusi, konfiantza handi pare botadik, ikuste zaiola eta gaina altuan zen. Eta Aitor Elkoro ondo iritsi eta gaina ia dominatzea pasaek, ikusian bezala. Eta tantoa behantzat. Aitor Elkoro buruz-buruko espezialistarik hoberenen artean konsagratzen Patxi Eugiri irabazi zionean hasi zen. 97. urtean, lehen da biziko aldiz orduan parte hartu zuen buruz-burukoan, inork ez zuen uste Eugiri irabazi behar zionik, baina irabazi egin zion, eta 8an utzi zuen gainera, nekez ahaztuko zaigun erakustaldi doktore hartan. Gero elkarren aurkako azken norgehiagoka iaz izan zen, orduan Patxi Eugik irabazi zuen, ura ere oso partidu gogorra izan zen, eta gaur ikusiko dugu. Atzean 3 tanto egin ditu oraingoz Eugik, 5 Elkorok. 4 tanto zaurretik da Agoiztarra, 12 eta 8, 8 eta 12 orain, sakea Elkororentzat. Luze atera du Aitorrek, pasa. Ez du animo faltarik Aitorrek. Mila 500 orain ere Koldo gainetik. Alaxe da bai, 1500, 300 hortxe dago dirua. Eta iruditzen zait hauek ere lan desente egiten ari direla, aurretik jarri denean Aitor horri bili dira, ez du presaka batera eta bestera. Eta orain ere uste dut kantxan pilotariak bezala hauek ere kontrakantxan lanean ari direla. Bigarren sakea atera du Aitorrek, gurutzatua eskuin ez erantzun ahal izan diogi. Eutsi Agoiztarrak.
Ñakua, iritsi eginda Eugi, sotamano bikaina Elkorok, eraman hori ere Eugik. Ongi Aitor, ederki gozatuz, tanto gogorra Eugirentzat, eta gora! Bientzat, baina batez ere Eugirentzat izan dago tanto gogorra, ikaragarri gogorra. Bi sufritzaile handi dira, Elkoro eta Eugi, eta gaur ere latz sufritzea tokatu zaie biei. 9 eta 12. Berreun eta 22 pilotaka da, dagoeneko. Partidu erdinea eta zenbait partidu askotan baino, pelotaka gehiago. Ezkerka da hori, gora joan zaio Eugiri. Aitor Elkoro duzu hor. Biak ere aurkian eseri direnean hausnarrean ikusi ditugu. Eta Xabier hemen dugu gurekin. Zerbait mastikatzen ez dakite pastilla energetikoren bat edo ze hartu izango duten. Bai, Koldo. Jokin Etxeniz ere badugu eta agian honek ezagutzen du ongien Aitor Elkoro. Jokin, zer moduz ikusten ari aiz gaur Aitor? Aitorre, oso ondo ikusten jate, bai Patxi, justo gente hemen bildudan gente guztia oso posi dagoela, zate ikusten ari gara partido on bat, oso gogorra eta ez da, niri oso ondo ikusten jabentzat. Zerri asko. Bai. Atera du Elkorok, eraman Eugik. Aztera Elkorok, ederki gozatuz, bostez jarri behar Eugik. Eraman nola gainera. Aztera Elkorok, gero eta azterago, errebote ingurura doa hori. Eraman Eugik. Horreztu hainbeste aprobetxatu, baina sartu egin zaio Eugiri. Sartu, bai. Bolea Eugi, eraman, Elkoro, hauzko zuluko pilota, airez orain Eugi, hori ere iritsi. Aztera Elkoro geztu aprobetxatu, deja da egiteko ere aukera aparta zuen, baina hau ere bai gogorra tantu hau ere. Elkoro geztu gozatu hau ere, Eugik bai, Ia, goin dominatzea pasaek. Ies egindakoa, arriskutsua, atzera Eugik oso atzera zartako eman dio. Eta Aitorrek gora. Golea zikutan ikustenek. Kapellani eta horrelakoren bati bai, baina... Gora botatzea, baina Aitorrek ondo pelotaka da oso. Ikeragarri gozatu egin pelotaka da hori ezkerrakin, Patxi Eugik. Ia buru gainetik pasatzioan, baina Aitorrek ondo jodi pelotoi eta txapan gora aldentzio, baina ze tanto gorra izan da. Ikaragarrizko tantoa izan da ere, eta Patxi Eugiren azkenengo ezkerka da hori, hainbeste lan eginda gero, txapela gentzekoa izan da. Eta Aitor Elkor hori boleaz gora. Eta oraingoan Patxi Eugi hemen kontrakantxan dagoen aulki hortara ez aldageletara joan da zuzenean, eta bere atzetik baita Aitor Elkoro ere. Ena garritzen, Xabier. Geoke eta hemengo pelota zaleke bai, eta nik uste etxetatik ikusten nahi izaten oke, bai ez uste oso gorra izaten nahi dela, geoke nekatuta gatxerekia, ezke oso gorra izaten nahi dek, Eta biko oso ondo jokatzen nahi dituk, partidu oso gorra izaten baino ondo jokatutakoa eta partidu oso ona jokatzen nahi dituk. Koldo. Eta ez ote dut asmatuko, Niago nuke oraingoan behintzat oker manebil, baina Patxiren keinuak behin jendeak ikusten ez zuen tokira heldu denean, ez dakite eskuin eskuari eutxi eta igurtziak emanez bezala aurpegi txarzamarrarekin, ez dakit ez ote duen esku hori berriro ere pixka bat ikututa, ez ote da hala izango, baina ez dakit bere keinuak benetan kezkatzeko modukoak izan dira, nahiz eta batzuetan egiten dituen horrelakoak ere tantu gogorra izaten denean besterik gabe, mina hundirik gabe, baina aldageletara joan, eta eskua igurtzika ez dakit zer izango dugun. Badakizu edenok Mikel Goñiren aurkako partidan pilota bat sartu egin zitzaiola, eta gero sartutako pilota txar bat besterik etzen izan, eta laserraekin eta berehala errekuperatu zaio eskuin esku hori,
Baina jakina, partidu luzea jokatu beharra dago Aitor El Cororen kontra. Eta partidu luzean, baliteke berriz ere erasatea. Eta Martin Ezkurrarekin hitz pare bat eta lau begirada gurutzatu ditugu hemen pasatzerakoan. Eta zer moduz eskua eta momentuz ondo. Esan du, ez dirudi beraz hain gauza larria edo larritzekoa denik. Hala nahi genuke. Irabazi behar duenak gehiago izan delako irabazi ezala eta ez aurkariak izan duelako. 13 eta 9 Patxi Eugik sakea berreskuratu du eta saskian aukeran dituen lau pilota horietako hautatu nahirik dabil orain. Unionetan tokerik gehien daukana seguru asko badakizue astelena pilotaleku honetan pilota jan egiten duela Zolak. Biziki lakarra baitu. Eta zenbat eta partida luzeagoa, orduan eta bote gutxiago geratzen zaie pilotei. Airez lau aldiz sartu da Eugi, sartu gehiagotan, baina lau pilota eraman ditu, 11 El Coro. Eta pilotakadak 200 eta 52 dagoeneko. Eugiren sakea. Luzea da, pasarik ez alere, eraman El Coro, nola gainera. Nola aman, 6. kuadroan jarri du. Bai, sartu ditzaio pixke bat. Atzera Eugik. Eta beste honetan jotzen ditun pelotaka jotzen ez dekai, Patxi Eugik osatzen aire, baino kentzeiolako, frontixeti urruti jokatu azten nahi dulako, Aitor El Corok. 5-6 kuadroti da idalako, eta horti erregotea eta sartzea oso zailearako. Atzera Eugik, gau ere ederki gozatu du, baina El Corok berriz ere begira nun jarri duen pilota hori. Piloteo kogorra berriz ere. Atzera Aitorre, ongi. Eugi. Eutsi Aitorrek. Oantxe aukera, Patxi Eugik. Ederki gozatu du, Sotamanoz Aitor pikain. Botez ere eutsi Elgetarrak. Patxi. Eta beheran hartu oso pelota. Atzeak ajuteko indarrik ez. Ez duen pelotaka da atzeak ajuteko mulkoa zin, baina ia indarrak, tanto oso gorra, atzeak gutea kunbeharren, aurrak ajute erabakik, eta oso beheran hartu Sotamano ia lurren, eta hortik jotzea zailedek. Pelotoi horra hartuta ematea zailedek, oain ikusiko jo. Atzera joateko indarrik ez, eta aurrera behar zuen azken ahalegin hori egiteko ere. Nunatun, bai. Nik uste oso tanto gorra izan dela, eta Aitorrek hor denboa bazula, baino, tanto gor jokatutako da partidu jokatzen ari den bezala ikusita ezin izan dudik. Eta Martin Ezkurra barkatu. Partidu gogorra benetan, gogorri bada gaurko hau. Ne pentsatzen un bezala, igual teala. Hau pentsatzen unek. Zer moduz du eskua Patxik kesu pixkat egin du, baina ematen du hain gaizki ez. Oso gaizkere ez dauzki, baino ikatu, kolpatu dena. Eskerrik asko. Eskua kolpaturik, Eugik. Atzera. Eutsi El Coro. Atzera Eugik. El Coro eraman, baina kanpoan. 15 Patxirentzat, 15 eta 9. Sufritzen ari dira biak ere, latz sufritzen, 271 pilotaka da. Eta peloteo latz askoak ikusten ari gara. Zalantzari gabe, Josean, aurtengo partidua hau du. Bai, guainatu ikusita, bai, eta aspaldi ikusiten partidu gorrenetako bat. Eta aurten txapelketan partidu hon gutxi izan dio. Ilusio latza sortutako partidu eta bai, baina partidu honik ez ikusi. Ez dio suerteik izan, eta hau bai, partidu bikaine jokatzen ditu. Zalantzari gabe, baita hemendik aurrera ez ikusiko ez bagen ere. Urteko partidua hau da. Eugik atzera begiratu du. Atzera jo ere.
Eraman Elkorok. A ber. Atzera Eugik. Eutsi Elkorok. Barruan da. Baina aurreaka, baina. Sotamanoz ematzera joan da hile edo bizi, gorpuz eta harima, eta gora aldegin dio, oso gora gainera. 16 garrena Eugirentzat, 16 eta 9. Oain lehen guantzeko pasatzaio Xabier, atzea juteko, Patxi Eugik ailek entzea jundek, ez dik bate gozatu, baina hain nekauta zegoan, Aitor Elkoro Sotamanoz hartu eta dominatzea pasa naizin, hilo bitzi. Aurreak ajuna eta dominatzea pasa naizin eta gora aldein ziok. Hola sartuzko eta hola mate egunezko arrisku edik. Eta Xavier, ere begira, ez da? Zer dioten artekariek, 100.000-ari. Normala ere bada, ez da? Bisteko aldearekin normala ere badek, baina oso garbiari ditut bai. Eta ematen dik, askotan gertatzen den bezala, markagailuan alde handiago dagoela jokoan baino. Jokoan bete-betean ari dira biak ere, baina aldea une honetan handi xamarra da. Markagailuan. Atera du Eugik. Erantzun Elkorok. Dotore orain ere. Atera Eugik. Orain bai. Orain ez ustean harrapatu du Aitor Elkoro. Atzerantza zioala. Eta dotore egindako izan du Josean. Bai, dotore egindako eta gero gainatzeak harrapatu dik. Erabat engainatu dik. Askotan hori dek, Askotan gorputzekin kinukin engainatze bali made pelotari, askotan atzeaka biden harrapatze bali madek, metroa eta alturea botatare tanto izaten dut. Beste atudan dejada oso ona bota, oso ondo atea, eta gero gainetik harrapatutik, ikuste bali made jada zuzen eguten dut eta horretik dek. Eta hor, dotore ezkutatu du Eugik. Atera duago izarrak erdi-erdiko sakea, Eraman Elkoro. Atzera Eugik, ederki gozatuta, Eutsi Elkorok. Sotamanoz, Elgetarra ongi, espezialista bat ematen du gaur. Atzera Eugik, bolea Elkoro, emanez gainera. Hori ez. 18 eta 9 bikoiztu egin du Patxi Eugik Aitor Elkoro. Baina bikoizteko lan ugari egin behar izan duela zalantzarik ez da, eta bestela entzun datu hau. 3 tantu falta dira, 3 pilotak adarako. Eta asko benetan gogorrak izan dira. Bai, kondoni ginatxo pixkiat, lehen esan dekenen, Aitorrek igual ez zula merezi, tanto kineotea, partiun garai hontan, tanto oso gorra izan duelako eta hortxe pare-paren jokatu duelako eta askotan baki pelota izaten dek, ondo jokatu bati, askotan tanto galdeate eroitzen duk eta gaurren momentu baten pixkat pasaek, pelotak askotan tanto gorrak izan ditu, oso gorrak ondo jokatutago eta Patxin Eugin alde ikustean bezala gehiago eroi ditu. Eta erasoan galdutako pilotei begira ari nauk, Joxan, eta Patxi Eugik 3 pilota bakarrik galdu dizkik, bat erasoan beste biak behartutakoak. Berak galdutakorik alerik ez. Ez, oso... Erasoan galdutako horrezkanpo alegia. Oso pelota gutxi galtzea ditu eta gainea behartutako gasko, eta tanto luze jogautak edo. Atera du Patxi Eugik azpitik, baina gurutzatu gabe ongi erantzun dio Elkoro. Eugik, Eutsi Elkoro. Ñakua, oraingoan ere erabat engainatuz egin du, baina txapapera joan zaio. Orain ere Elkoro geztio usainik hartu Patxi Eugiren jokaldiari. Gainerako gereztio hartu noski. Baina txapapera aldegin dio, 10 eta 18. Sakea berreskuratu du Aitor Elkorok aspaldiko partez. Eta Juan Mari erantzetarik galdera bat bakarrik. Juan Mari, atzetik joan arren markagailuan, horrelako partidutan lanean jarraitu beharra dago. Bai, hondikan ikustea dugu, bisa daiz pilotu egorrian, ontxe hilera joako Patxin alde, baina petortu da Aitorren alde jalekela, bisa dago zen moruan. Eskerrik asko. Bai,
301 pilotaka da une honetan. Atera du Aitorrek. Eraman Eugi. Atzera Aitorrek oso atzera. Moz geratu zaio Eugiri eta zantoa elgetarrarentzat. Berriztatzeko frontoia ez, baina atzeak etortzearen hoxe pasatzen da izaio, gaina askotan, oain gontan ero indek, baina atzeak helako velocidad etortzen dek, eta gero nik etzekit zapatu gastatuko ez teka, frontoia gola erriztatzeko, baina lehene pasa zaio goi. Eta orain ere alaxe gertatu zaio, begira hor. Esku inoina joan egin zaio. Eta eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan. Elkororen sakea. Gurutzatua. Eugik. Zerrezkoa. Bikain erantzun dio, 6an jarri du pilota ezkerrez. Ongi Elkoro. Eutsi Eugi. Elkoro. Eugik, ezker horma gehiagirekin. Ez du gozatu Aitorrek. Aurreak Aitor. Dejada indik. Dejada egin du, bai. Otamanuz dejada da txapa guntzaio. Eta hori atera izan balitzaio, zer izango ote zen. Zer izango ote zen hori txapa gainean izan balitz. Gauza oso zaila da egin nahi izan duen hori. Eta errepikapenean ikusiko duzu, Errepikapenean ikusiko duzu, batetik aurrera joan da pilotaren bila, hori nekearena izan liteke, baina gero, begira zer egin duen. Eta garbia izan da bere postura. Efektua ematera joan da, eskumuturra bilduz. Bai, garbi, Ñaku egin nahi izan du txokoan, eta ez zuen asko falta. Azkenean dena falta izan du, txapa hotxak salatu duelako Elkororen okerra, baina zanoski, hoiek nekiaren lanak dira. 19-11. Iaz ere oso gogorra izan zen bi pilotari hauen arteko lehia, oso gogorra. Eta aurten ere bai, markagailuan alde handi xamarra dago, baina jokoari hasieratik segitu diozuenok, badakizue, hemen ez dagoela berriketarik. Eta Eugik 19 dagoeneko egin baldin baditu ere, Elkorok oso pare gutxi egin dio, eta hemen egindako tantoak dira ia denak. Azkenengo hau bezalaxe, sake gaizto amorratu oraingo, Josean. Hau oso gaizto, ofiziala. Hemen behatziko adron ezkerpa eta sartu zaio. Eta sartu ez, erantzi ezkerpa eta hori errestatzea oso zaila huen. 20-11, begira. Oso zaila zen, bestela erabat erori arte itxaron beharra zeukan, eta 20-11 Eugiren sakea, luzea, ez da pasarik, eta tanto, errebotean sartu zaio Aitor Elkorori. Gu pare gare, eta ez du pasarik. Ez da pasa izan, ez. Oso gutxi falta zuen, oso gutxi. Baina, zazpiaz aurretik. Azken sakea Patxi Eugirentzat, hau da txalo zaparra da. Najo merezitakoa, sake laburrakoa da aurrekoa baino, gurutzatua, eraman Elkoro, barruan da. Aztera Eugi. Aurrea. Moz geratu zaio Elkorori, eraman ala ere, Eugi. Bolea zongi Aitor. Hori ez, 22 Patxi Eugirentzat, 22-11, bi pilotarien arteko besarka da, eta Koldo Aldalur
Eugiren ganadoa. Bai, eta Eugi... Eta orain Botilleroari besarka da, Martin Ezkurrari beste txapel bat Ezkurra jaunarentzat. El que no había visto el partido pensará que has ganado fácil. No, es un partido muy duro, muy trabajado. Este Coro ha hecho un gran partido. Yo a pinta de partido juego con la mano deshecha, pero bueno, le he dado la pelota y tenía que ganar este partido. De todas formas, vosotros ya esperabais un partido así, ¿no? Sí, sobre todo por la cancha de la Estelena, que es una cancha muy dura, muy seria, bota mucho la pelota, se goza mucho la pelota y así se ha visto. La cancha de la Estelena y por Aitor el Coro, que bueno, es un adversario siempre duro de pelar. Ha hecho un gran partido, hay que reconocerlo. Y bueno, y antes de nada pues quería dedicar este partido a mi masajista, que lo he hecho en falta, pero bueno, me estará viendo desde el cielo. Bueno, una chapela importantísima. Sí, es importante, ¿no? Todas las chapelas son difíciles, sobre todo teniendo en cuenta el contrario que ha sido. Es una más y bueno, contento. Eskerrik asko, Patxi, eta zorionak. Zuei. Patxi Eugik bere masaialariari eskaini dio txapela hau. Berea eta Julian Retegirena eta beste hainbatena, eta 30 urte besterik ez, eta sasoi bete-betean zegoela, buruko atake batek eman da aste honetan bertan hil eginda, eta Patxi Eugik ez duak dagoen tokitik. Dagoen tokian dagoela ere alegia, begira egongo dela badaki, eta berari eskaini dio aurtengo txapela Patxi Eugik. Eta estadistikak sakez 5 tanto egin ditu Eugik, bakarra El Corok, Ormadikoarekin tanto bat ikusi dugu, Patxi Eugik egin duen dotore ura, dejadaz bat ikusi dugu, Patxi Eugik egindakoa, zuzenean bakarra izan da dejadaz, atzean 4 tanto Eugik, 5 El Corok, erasoan 2 pilota galdu dituzte, Eugik beste 3 ere galdu ditu, 3 behartutakoak, El Corok beste 9 ere galdu ditu, 6 behartutakoak, 11 egin eta 5 galdu Eugik, 6 egin eta 11 galdu Aitor El Corok, baina asko behartuta noski. Eta Martin Ezkurra ere, Botillero ilustrerik baldimada Martin da, hortxe du ondoan Koldo Aldalburrek, Zerroterio eratzen berrak. Martin, denei gustatzen zaiela hor goigoian egotea. Bai, hori oso politxe da. Merituakin dago Patxi hor goian. Baina bestik meiz edo, bestik jodo pelota, baina nek espero nun bezala, nek espero nun partide behatea da. Sufritu behar izan du, eskueret zuen behar bezala, baina hala ere guztiari eman dio, Patxi txapeldun ondia da. Bai, baina ez zaukin eskure behitzeko, horreman beharra zen. Zo pixko azediko izkoz besti gora haitetzen da. Eman. Etze, azpertzen, txapela girebazten. Bueno, hoi oso politxe da. Noiz patxe gelditu gau itateke, ja etxi hartu beharko dut eta erretiatu ja. Eskerrik asko, Martin, segi ondo. Bai, zure. Etxi hartu beharko dugu eta erretiratu noiz baike hori zioen Ezkurrak, baina horre gotea polita da. Bi pilotariak podiumean, jende aztutik ere bai. Eta buruz buruko txapeldun ordeari dagokion domina zilarrezkoa jarri diote paparrean zintzilik. Orain Patxi Eugiri oroigarri bat eman diote, eta Espainiako Federazioko presidente den García Angulok ezarri dio txapela buruan, gehien merezi izan duenari Patxi Eugiri. Bigarrena du txapela eta urrezko domina. Eta ea zer dioen Aitor El Corok. Aitor, zorionak egindako partiduagatik. Bai, eskerrik asko, bueno.